Gure aitak gustuko zuen gu soro-soro jartzea itsasotik zetorrenean. Baita lotarako ordua bazen be. Ohean, gure ondoan eseri eta berak asmatutako istorioak kontatzen zizkigun. Esate baterako, esaten zigun, itsasora joaten zenean ez zela lanera joaten. Bazuela, Estornuei izeneko herri batean beste emazte bat, eta 4 seme-alaba ere bai, gure lakoak, eta haiengana joaten zala. Nik ez nuen lorik egiten, imaginatzen, saiatzen nintzen nolakoa izango zen aitaren beste familia hura, nolako itxura izango zuten. Stornoway Lewis Irlako hiriburua da, Ipar Eskozian. Amak, bazuen ilusioa, noiz edo noiz portu horretara ailegatzeko. Aitak, kaladan, aipatzen zuen portu horretara. Elizedun hegazkin txiki batek eraman gintuen bertara, aurtengo uztailean. Edinburgotik ordubete bidera dago abioiz. Lurra hartzeko hegazkinak beherantz egin zuenean, larre berdeak ikusten ziren leihotik. Soikatz zelaiak arbola bakar bat ere ez. Eguraldi makurrak egin zigun ongietorria uztaila izanagatik. Haize eta euri. Abagune batean portura joan ginen. Aurreko gauza horixe. Stornowayko portua babesgune natural batean dago eraikita. Kanpoaldeko kaian ferriak eta armadako ontziak zeuden, barruan arrantza ontziak. 2 erdi bat egongo ziren lotuta orduan. Deigarriena, haien izenak egin zitzaizkigun, oso baikorrak baitziren. Sorte on, arrantza bikaina eta antzeko izenak zituzten ontziek. Segituan, gure aitaren ontziaren izenarekin oroitu nintzen. Toki argia. Ura esen oso izena aproposea Rokal aldean lan egiteko.